Bueno, egunon eta eskarrik asko, gaurko prentzaurreko honetara etortzeagatik. Lurraldea eta hizkuntzaren bosgarren jardunaldia urtarrilaren 23an egingo degula adierazteko da. Iaz egin beharrekoa za, baina osasun egoeragatik atzeratutako hain zuzen. Eta gaie edo muina arnazguneen garapen jasangarria. Nerekin batea daude, Paul Bilbao Sarria kontseiluko idazkari nagusia, Iraiz Lazkano Garitan Aindia UEMako presidentea eta Kepa Sarasola Gabiola UEUko zuzendaria. Orden horretan itzengo dute. Arnazgunen garapen jasangarria esan deten bezala da jardunaldiaren muina, eta, bueno, esan beharrekoa da, hizkuntza berdintasunaren ikuspegitik arnazguneak babestu egin behar ditugula, baina ez babestu bakarrik, baizik eta sendotu eta bultzatu eta edozein ekimen aurrera eramateko garaian kontuan eduki. Gipuzkoa eta Euskal Herri orekatu bat nahi balima dugu, konpromiso horri eusteko alor guztietan politika publikoak ezartzeko garaian hizkuntza berdintasunaren aldagaia kontuan eduki beharreko gaia da. Eta Foru Aldundiak horre konpromiso horri eutsi nahi dio. Nahi dugu lurralde, ekonomi eta gizarte ikuspegitik oreka bat eta berdintasun bat, eta hizkuntza berdintasuna ere bai ezinbestean jorratu nahi dugu. Arnazguneen garapen jasangarria lortzeko nahitaezkoa da gure herrietan euskararen erabilera sendotzea eta arnazgune funtzional berriak sortzen alegintzea. Eta prozesu horretan ezinbestekoa da elkarlanean aritzea. Bai euskara langai dugun eragileen artean, baita zeharkakotasunez, hizkuntzaz baliatzen diren gainerako eragileekin ere, bai publikoak zein pribatuak. Prozesu horretan elkarlana da funtsezkoa. Eta Paul, zuri emago izut hitza. Eskerrik asko Garbiñe, eta mi esker prentzaurrekora hurbiltzeagatik. Uste dut azkenengo prentzaurrekoan gauza bera esan nuela, baina iruditzen argazki hau polita dela. Alegia, jardunaldi hau edakaten balio erantzia da, badaudela instituzioak, badakatela bere aldea akademikoa eta badakatela bere alde soziala euskalgintzarena, ez? Eta neko genuke, bueno, pues, alako, ja, bosgarrena da, Keparekin hitz egitez, ja, honezkero, bosgarren edizioa da, ma iruditzen zaigu formula hau oso interesgarria dela, eta gainera formula honek bere usta izan duela. Orduan ikustu dut, gure buruak zorion du behar dugula, zuzen ere, ja, bosgarren jardunaldiak egin antolatuko ditugulako. 2014an ekin genion ibilbide honi, lurraldea eta hizkuntzaren ibilbideari, eta orduan, bagenituen oinarri bat eta bagenuen hipotesi bat, ez? Oinarria zan, Garbiñek esan duen bezala, bueno, arnazguneek zen olako garrantzia dakaten gurea bezalako hizkuntzen normalizazio prozesuan, eta orduan horretaz hitz egin behar genuela, eta bigarrena hipotesia, azkenean, hizkuntzaren inguruan ari garenean beti hizkuntza politika sailetik edo egin behar dela aldarrikatzen dela, baina ikusten genuen eta arnazgunetan are ageriago geratzen zen hizkuntza politika eremu guztietatik egin behar dela, ez nolabaiteko zeharlerrotasuna egon behar zela. Orduan, hori izan zen lehenengo jardunaldia, gero ondorengo bi jardunaldietan eragin linguistikoen ebaluazioaren tresnarekin ibili ginen gora eta bera, eta horre proba batzuk egin genituen, eta hor ikusi genuen bo, ba, beste politika batzuek zenolako eragina izan zezaketen lurralde arnazguneetan, eta garrantzitsuena nire uste izan zen tresna bera ja abian jarri izana, ez bakarrik diagnostikoak egiteko, baizik eta gero neurri zuzentzaileak hartu ahal izateko. Ondoren, 2018an, laugarren jardunaldiak etorri ziren, eta hori iruditzen zait diskurtsiboki jauzen genuela, ezta? Denbora guztien ari ginen prebentzioaren ikuspegia, ari ginen eragitzen ziren kalteak, eta eragitzen kalte horiek nola zuzendu, eta salto egin genuen, eta zanen, ez, hitz egin dezagun garapen jasangarriaz, ez? Ja, guazen modu positibo eta proaktibo batez hitz egitera. Eta azken jardunaldietan, zut, elementu hori izan zela garrantzitsuna, gure diskurtsoaren modulatu genuela, eta ja, ikuspegi propositibo eta proaktibo batetik hasi ginela hitz egiten. Guazen, arnazguneiek ere ekitzera, baina garapen jasangarriaren ikuspegitik. Egin ditzagun proposamenak ikuspegi horretatik. Hori izan da horrein arteko ibilbidea, 7 urte, gure ustez oso paroa izan dakoaren gatik, arnazguneak kokatu ditugulako erdigunean,
hizkuntza politikaren zeharrotasuna bueno, azaleratu dugulako, eta iruditzen zait, eta lehen horregatik izan dut ere dugarri dela lankidetza mota hau, lortu genuelako hasieran hausnarketa bat izan zena, gero azkenean, kasu honetan Eusko Legebiltzarrak lege batean islatu izan hau da legean eragilen guztikoen ebaluazioa bueno, egin beharra jaso zuenean. Horregatik zaigu, oso prozesu interesgarria izan zela. Oain bagatoz, bosgarren jardunaldietara, esan dakoa, oain dela bi urte, hasitako arnazgune garapen jasangarriaren hildoari jarraituko diogu, esan dakoaren gatikea, tokatzen zaigulako prebentzioen ikuspegi hori gainditzea. Baina, ikuspegi proaktibo horretatik hitz egitera, baina, oain iraitzek berak azalduko digu, hobekiago, eta zein izango den, bueno, aurtengo jardunaldien helburua eta hori guztia. Ba, aipatu bezala, aurreko urtetako jardunaldietan arnazgunen garapen iraukorran inguruan, ez, jarri ginen zen mai gainean hainbat oinarri, ez? Baina horiek nola abiarazi zehaztea ere, bueno, ba, garrantzitsua dela uste dugu, ez? Egin beharrekoen bidea zabaltzen hasteko poliki-poliki eta ez gelditzeko hitz hutsetan. Horretarako, uste dugu, ba, berezi garrantzitsua dela aitzindari izan dienen esperientziak ezagutzea, eta nazioartean arlo hontan egin dien urrats ezberdinak ezagutuko ditugu jardunaldian lehenik. Haietatik gurera, ba, zer ekarri dezakegun, ba, ikasteko edo ez, uste dugulako baliagarria izan daitekeela. Bestetik, udalerri euskaldunen ezaugarriak kontuan hartuta, hoien garapen sozioekonomikoari modu iraunkorrean nola heldu ez, edo nola garapen horri aurre egin, erdigunera ekartzea ere egingo dugu alegina hortarako. Adibide praktiko bat izan lehike, UEMak beste 61 udalerri eta erakunderekin batera abiatutako bertatik bertara kanpaina, gure produktu, hizkuntza eta abarrak sustatzeko. Horrelako ereduen inguruan, marko teorikoa lantzeko egitasmoak irabazi zeban, iaz Iñaki Arregi ikerketa bekaren lehenengo deialdia, eta ikerketa hori aurkeztuko du egileak jardunaldietan. Bestetik, lurraldea eta hizkuntza jardunaldian aurreko edizioek agerian jarri duten arlo baten ere sakonduko dugu, ba, irigintzak eta proiektu zehatzek hizkuntzan daukaten eragina. Hori aztertzeko, zuzentzeko eta neurri zuzentzaileak hartzeko egiten diren lanak gero eta gehiago dira, eta horiek ere izango ditugu izpide aurten, arnazgunen garapen jasangarria arkitekturaren ikuspegitik ere lantzeko. Hori guztia nola uztartu, abierazi eta koordinatu asmatzea ez da erronka makala izango, eta horri ere heldu nahi diogu jardunaldian. Hainbat herritako alkateen arteko mai ingurua horretarako baliatuta. Azken batean, zergatik eta zer egin behar dugun zehaztuta utzi ondoren, nola egingo dugun erabakitzeko jardunaldia izango da aurtengoa. Eta bukatzeko, Udalko Euskal Unibertsitatearen hitza, ba, lehenengo eta behin esan duzuen bezala, oso importantea da bosgarrena dela. Ez bat, ez bi, bosgarrena da. Eta horrek adierazten du argi eta garbi, batetik ibilbide sendoa indugula, eta bigarrena eragile desberdinen arteko lankidetza. Hori oso importantea da. Bigarrena da kontatzea, ba, UEU zer egiten du hemen. Ba, gizartean dagoen arazo bati heldu, arlo akademikora ekarri eta arlo akademikotik bilatu soluzio bat, eta hori da egin nahi duguna hemen. Oso tartea da ere gure leloa, UEU da elkarrekin. Elkarrekin eta elkarrekin, bilak ez? Eta horrek fruitu onak ematen ditu, hemen gaude bosgarren horretan. Eta niri dagokit kontatzea zeintzuk izango diren protagonistak, zein izango diren atalak jardunaldi horretan. Aipatu dira oso garbi, lau lan arlo, lau ardatz egongo direla. Batetik, nazioarteko esperientzia jasotzea. Eta ara non egongo dan Eskoziako Unibertsitate batean dagoen Crochir O'Gallaghan, eta Paul Bilbaurekin egongo da elkarrizketa bat egiten kontatzen zelako esperientzia dagoen Irlandako gune berezietan, irlanderaz bereziki egiten dan guneetan ze politika dauden. Galtak esaten dute horri. Bigarrena izango da, ba, arlo sozioekonomikoa.
Joseba Garmendiak irabazi zuen Iñaki Arregi bekak lengoan, eta bere lanaren inguruan egongo da aurkezpen bat, elkarrizketa batean Gaindegiko Imanol Esnaolarekin. Hirugarrena, arkitektuan ikuspuntua. Eta hor egiko ditugu Naroa Erdozia eta Arritxu Zelaia. Importante arkitektuek eta arkitektura zer egin behar dan gune hauetan. Eta bukaeran, eta irekiena, maingurua, hor maingurua bat kontatzeko arnazguneetan oinarritutako hizkuntza politikak nola egin behar diren, eta maingurua horretan egongo dira lau alkate, Eakoa, Tolosa, Gabiria eta Bastanekoa. Lau alkate hau egongo dira, azkeneko mainguruan gaiari bukaera emoteko, eta sartuko diren ideiak ba, proiektatzeko eta argitzeko. Hori izango da, jardunaldi honetan egingo duguna datorren asteko larun batean. Badaukegu aukera, Joseba, galderak sartzeko ez, ezta? Ez da sartu galdera. Ah, bale. Bai. Bikain. Bale, bai, hasta orduan. Eskerrik asko. Bai, eskerrik asko.